Gaur ikasiko dugu nola egiten diren kenketak burukoekin. Horretarako, hemen ikusi dezakezuenez, goian daukagun zenbakia 232 da, eta kendu behar diogu 118. Beti bezala, hasi behar gara batekoetatik, baina kasu honetan bakarrik dauzkagu 2 eta kendu behar dizkiogu 8, beraz ezinezkoa da. Egiten duguna zera da, tok-tok, laguntza mesedez, eskatzen diogu laguntza, 10ekoei. Badakizue 10eko batek dituela 10 bateko. Beraz, sortzen dugu batekoekin 10. 10 eta 2. Beraz, jada ez ditut 30eko, baditut 2. Eta oparitu diogu bat, gure batekoei, hemendik pasatu dugu ona, hemendik ona. Orain 12 bateko ditugu, eta kendu aldizkiogu 8, hasiko naiz kentzen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Beraz, gelditzen zaizkigu 4 bateko. Baina zer gertatzen da ez baditugu materialak? Bagoaz ona. 12. 12 atxamar oso zaila da jartzeko eta 8 kentzeko, beraz egiten duguna da alderantziz. 8 jartzen dugu buruan eta zenbatzen dugu 12 arte. 8 buruan, eta azten gara zenbatzen. 9, 10, 11, 12. Zenbat salto eman ditugu? 4. Ondo daukagu, oso ondo, 4. Orain bagoaz 10ekoetara. 2 10eko ditugu, gogoratu jada ez ditugula 3, oparitu diogulako bat, eta kendu behar diogu bat. Ez daukagu arazorik, kentzen dugu bat, eta geratzen zaigu 10eko bat. Orain bagoaz 100ekoetara. 2 ditugu eta kendu behar dugu bat. Kentzen diogu bat, arazorik ez dagoelako, eta geratzen da bat. Tatxan! Orain ikusiko dugu bigarren kasu bat kenketa burukoekin egiteko. Lehenengo, beti bezala hasi behar gara batekoetatik. Goian daukagun zenbakia hemen irudikatuta daukagu, 236. 236. Kasu honetan kenduko dizkiogu 52. Hasiko gara beti bezala batekoetatik. 6 bateko ditugu eta kendu behar ditugu 2. Ez dago arazorik, kendu ditzaket, eta emaitza 4 bateko da. Bagoaz, bigarren zatira, 10ekoetara. 3 10eko ditut, baina kendu behar ditugu 5, eta ez daukagunez zer egiten dugu. Tok-tok, laguntza 100eko, gogoratu beti 100eko batek dituela 10 10eko, beraz hau, bihurtzen dugu. Gogoratu 100eko batek dituela 10 10eko, eta hemen kokatuko ditut. 10 10eko. Beraz, orain, ez ditugu 2 100eko, badaukagu 100eko bat. Eta oparitu diogu beste bat 10ekoei. 10 eta 3, 13. Orain bai, 5 kendu ditzakegu. 1, 2, 3, 4 eta 5. Hemen geratzen zaizkigu 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Baina, zer gertatzen da ez badaukagu materialik? Egingo dugu lehen bezala. Oso zaila da 13 atxamarrekin 5 kentzea, beraz. Egiten dugu alderantziz. 5etik zenbatzen dugu 13 arte. 5 jartzen dugu buruan eta azten gara zenbatzen. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Zenbat salto eman ditugu? 8, oso ondo. Eta orain azkenengo pausora, 100eko bat geratzen zaigu, eta ez dugu zer kendu behar, beraz, ondino ere, 100eko bat daukagu. Eta hauze da emaitza, 184. Orain beste kasu bat ikusiko dugu, kenketaren kasua burukoekin. Badaukagu goian lehenengo zenbakia irudikatuta, 345, eta kendu behar dizkiogu 159. Beti bezala hasiko gara batekoetatik. Baina zer gertatzen da 5 bateko ditugula eta kendu behar ditugu 9, ez dauzkagu, beraz, tok-tok, laguntza 10eko,
Eta gogoratu, 10 batek dituela 10 bateko, beraz hau pasatzen da, ona. Jada ez ditugu 4, dauzkagu 3. Eta hemen ikusi dezakezuenez, desegiten dugu, eta baditugu 10 bateko. Beraz, badaukagu 10 hemen eta 5, 15, hemen pasatu dugu ona. Lehen bezala, ez ditugu 15 eta 10, beraz egiten duguna da, zenbatzea 9tik 15eraino. Nola? 9 jartzen dugu buruan, eta hasten gara zenbatzen 15 arte. 9 buruan, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Zenbat salto eman ditugu? 6. Eta orain bagoaz konprobatzera materialarekin 15 ditugu eta kenduko ditugu 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eta 9. Zenbat geratu zaizkigu? 6, oso ondo. Bagoaz orduan 10ekoetara. Orain geratu zaizkigu 3 10eko. 3, ez 4. 3. Eta kendu behar ditugu 5. Arazoa berriro. Zer egiten dugu? Eskatzen diogu laguntza eunekoari. Tok, euneko laguntza. Gogoratu, tableta bat bihurtzen dela 10-10ekoetan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Beraz, ja ez ditugu 3 euneko baditugu 2. Eta oparitu diogu bat nori? 10ekoari, 13. Hau jarri dezakegu hemen edo aurrean, nahi duzuen tokian. Eta lehen bezala, ez ditugu 13 eta 10, orduan zein da trukitoa? 5etik zenbatzen dugu 13 arte. Hasiko gara, 5 buruan, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Zenbat salto eman ditugu? 8, hori izango da emaitza. Ikus dezagun materialarekin. Kenduko ditugu 5. 1, 2, 3, 4 eta 5. Zenbatuko ditugu geratzen zaizkigunak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oso ondo talde. Orain azken pausoa. Eunekoak jada gogoratu ez ditugula 3. 2 geratzen zaizkigu eta kendu behar dugu 1. Arazorik ez. Kentzen dugu 2 ken 1, 1. Listo! Orain azkenengo kasua ikusiko dugu, kenketa burukoekin. Badaukagu prest goiko zenbakia lehenengoa, 300. Ez daukagu ez 10ekorik, ez batekorik. Baina, kendu behar dizkiogu 158. Beti bezala hasiko gara batekoetatik. Baina arazo larria, ez daukat ezer eta kendu behar diot 8. Nori eskatu beharko diot laguntza? Tok, 10ekoari. Baina behitu zer gertatzen den 10ekoan ere ez daukagu ezer, beraz lehenengo, joan bargara eskatzera laguntza eunekoari. Tok, bai, hemen badaugo. Eta gogoratu tableta batek dituela zenbat 10eko, 10 ez da, ezin gara zuzenean pasatu batekoetara. Tableta batetik ateratzen ditugulako 10-10eko. Orain bai, joango gara pausuz. 3 genituen, geratzen zaizkigu 2. Eta nori oparitu dizkiogu? Nori oparitu diogu 1 parkatu? Nori oparitu behar diogu 1? Orain, batekoari, 1 hau bihurtzen dugu 10 bateko. Eta hau desagertzen da, beraz jada ez ditut 10-10eko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Geratzen zaizkigu, 9 zergatik oparitu diogulako 1 batekoei. Eta orain bai egin dezakegula, 10ari kendu aldizkiogu 8. Eta kasu honetan atzamarrekin ez daukagu arazorik. 10 ken 8, zenbat dira talde? 10 ken 8, 2. Kenduko ditugu arrela, geratzen zaizkigu 2. Baina imagina ezazu hemen dela 11, orduan zer egiten dugu. 8tik 10era, 8 buruan, 9 eta 10, 2 bateko.
Bagoaz orain hamarrekoetara. Hamarrekoetan orain geratzen zaizkigu 9. Eta kendu behar ditugu 4. Kentzen ditugu 4, 1, 2, 3 eta 4, eta geratzen zaizkigu 5. Orain, 100koetara 2 ditugu eta kendu behar dugu 1. Beraz, geratzen zaigu 1. Gogoratu, 0ak aurkitzen ditugunean joan behar gara batekoetatik eskatzen laguntza hamarrekoei eta hamarrekoetatik 100koari. Ez badut topatzen hamarrekoan ezer, lehenengo joan behar naiz 100koetara eta bihurtu tabletita bat 10 hamarreko, 10 Kinder Bueno. Eta hemendik gero lapurtuko dugu bat edo oparituko diogu bat batekoei. Listo, talde!